Bedia oinez ezagutzen, Mandoiako gentilak. Bediako mendialdea izango dugu ikusgai gaurko ibilaldian. Plazatik urten, Eroso Ugarte igaro, Tosubandoko torretxean geldiunea egin, eta Ereñora joango gara. Handik, Mandoiari gaina hartu eta bide batez inguruko tontorrak ezagutuko duguz, Beñolako gentilen adurpean. Gure oinpeko lurrazal goraberatzuaren ikusaldeak dira horrek, baina lur barruan ondo ostonduta, azal horren azpian zer dagoen beha asmauko dugu, ea ikusten dugun. Ibilbide hau, urtero, San Martin egunean egiten da, Martina Tutxa sanaren gogoramenez, Ganguren menditaldeagaz batera, Bediako udalak eratuta. Martintxuk behar handia egin eban, herriko ume eta gaztetxuen artean mendizaletasuna zabaltzen, Ganguren taldeko kideregez. Eta Ereñon, San Martin eguneko jaia indartzen bera izan dugu auspo. Hilzanean, ermitearen ondoan, oroitarri bat jarri jakon Mandoiako zorion txoriari, eta arrezkero, ibilaldi hau egiten da. Eroso Ugarte igaro ostean, Tosubandoko torretxeari erreparauko dentzagu. Baserri ederra izan da, eta ezagundau oinbe, Nafarroako erregearen agindupekoak bizi izan ziren hor, antza, gaztelarrei jaurre egiteko gogortu ziranean. Bediako Sancho Ortizek sortua da. Banderizoen sasoian, abendeñotarren seme bat aterpetu eben etxean. Gerora, Gortazartarrek eskuratu eben eta eurona izan da oraintzur arte. Aldi baten, torretxe horren esanera egon ziraan antza, Santo Tomas ermitea, Utxaraingolea eta Utxaraingo errotea, haren itzalandiaren erakusgarri. Gaur egun torretxeari jantzibarria egin deutzie, eta jatorriko hormak ostonduta daukaz, baina torre egitura zaharra eta sarrerako arkua ondino be agirian dagoz. Ugarteko etxeen ondotik hasiko gara gu gora eta gora, Ereño eta Mandoiarantza. Igoera mendibideetatik egingo dugu, Zehatagana eta Ereñoatxaren magaletik. Albo batera, leku ebaso geratuko jaku hanbean. Hango uraga zorniduten zan bainuetxea gogoan daukie gure herritarre kontxebe. Bainuetxea gozan handik Ereño azpien, ez da? Antxe esan duzuna, guru antxe trogan. Zuek ezetu da zue? Bakuna matan, bizizian. Bizi bebai? Gerra nakabez. Bueno, gerra nakabez. Etzen barru mioletan honi. Hamo erran ala... Uretza da. Bainu. Eta jentean nondik etorten zan? Txorrerra aldetik aso. Abai, Horte txorrerra aldetik. Ona salako, osasunerako ona salakoan edo? Ono zan, Gero erran egite zanan. Abai. Arregorrea zaratan motite. Bolaleko egonan. Bolaleko ebertan, bainuetxean? Bertan, Abai, Aratxa gonzean, bostozei, aratxa handia. San Martin eta Elexalde esaten jakon lekuaren ondotik, Ereñora helduko gara. San Martin Zarra, beti den. Leku izenok ondo erakusten deuskue San Martin ermitea lehenago horregoala, harik eta 20. mende hasieran orain ezagutzen dugun lekura aldatu arte. Nire ama 13 años dau, da 6 urte deko zela, ama joate zanara. 9-10 anin dau, Antonio Txorie, Barainano, a tomarse cenarro cebetia. Inde. 20. mendean, gentes beterik egoan Ereño. Eulagun bai, orduan, eulagun bai. Etxe guztietan, 10 lagun. Etxe guztietan 10 lagun. Eta ze... Ama zei ezon ziren. Eskolara,
Ugartera joaten ziran, eta Eleizara bediara. Baina bideak oinez egiteko ohiturea egoan sasoian, basoa zan alkartzeko modua, eta zeberiogaz hartu umuna handia euken Ereñotarrek. Etxekoen beharrak betetzen eban etxekoen behar izana. Hortuaria hortutik, esnea errapetik, edota okelea kortatik. Baserri gehienetan ardiak bebauki izan gainera. Lehenagoko baserriak euren izenez ezagutzen dira. Iondobea, Etxebarri, Antonena, Seinonena, Portxinena, Goikoa da eta bekoa. bestea Garaikoa, Lekun barri. Bekokoa, goikoa eta pueblotratzea. Bekokoa, goikoa eta bekoa, ezta? Bekoko horretan izan Zilorren da beha, da gure amata. Goien. goien. Horreko Etxebarri ez osatekoen. Eta inguruetan, Zeata, Ereñobeiti eta Leixarreta. Baina baserriak ez eze, kaleak be badaukaz Ereñok, bai, kaleak. Ereñotekos bedratzi kale. Estekozena Bilbok ez Madrilek. Ereñoti Elizalde edo San Martin Zarra. San Martin Zarra edo Bainutzea Ereño Erreketa. Ereño Erreketa Zeata. Zeata Lexarreta. Lexarreta Ereño Biti. Ereño Biti Ereñosta. Ereñosta Arrizuria Añarre. Añarre Ereño Handi. Etxe artean, San Martin ermitea dago. San Martin eguneko meseaz ganera, lehenago maiatzeko lorak be egiten ebezan bertan. Domingok oinbe txukun kargu hartzen deutzo ermiteari. San Juan aretxa ipintea etxakoa astuko. Ermitearen ondoan, bolalekua dago. Ereñon be bolaleko edau ermiten ondoan. Hain bederzein dan bolanen. Geupean, haitite da gumean eta haitite da kandelargi olea botaten. Kandelarri argi da. Kabetak hori, hori, Txehloak. gehin ditu nonak, koitan da, haxe gabe orte gabilente. Akatxin eginean goien, edo handa, akatxin aioten basoa, zemotu den burbiloran edo holan, ari erdiko joez. Eta berantzak eta honak eroak erdi bebaldion edo, erdi bai. Behantzez, bapes erduko. Erdi, zemintez, zer Oantzean jo behar bi. Zer jokatuten zan ba? Dirue? Porkero behaxe, Hai bat egon zein dut da. 20. mendea amaieran, auzoa utzitu egin zan. Gazteak eskonduala, Usansolo eta Bediara biziten joan orduan. Gaur egun ostera, aldatuta dago, etxe zaharrak utzik badagoz be, barriak egin dira eta 6 bat familia bizitira herrigunean. Guk bidean gora egingo dugu Mandoiarantza. Ereñoko iturrian urtrago bat jo eta bagoaz. Bidean Gazteluzar edo Kastilozar esaten jakon lekutik igaroko gara. Hemen kontuz joan, hangoiko bolatokian gentilak arrizko boloekin jokatzen dabiltzala entzundoteta. Mendilepoan, ez da agiri gaztelu ondarrik, baina halako izena deukien beste leku batzuetan Burdinaroko biziguneak egon izan dira. Kastillorik eta ez dago, ez da? Bezeu zegoen gozan, lehen, hoi mil urte. Kastilozar da bolaleko ebe. Zego bolaleko. Bolaleko, Zelikabe handie. Bera, einde ainde da. Kastilozar da bolaleko. Bolaleko ainde da, no se estekio. Horreko horren Santiozar esateneko. Bai. Delene, Santiago orgoien zan, seguro, Gero arraino. Pero arraino bat. Santiozar.
Eta Arrainoko Santiago, Santiosarren egoten zala. Egon zan, no? Gure gorz, Lehen hau esaten zala. zuek ez zure. Santiosarri zena. Azkenik, Mandoia mendiari tontorra hartu deutzagu. Zelako ikuspegiaren ederra. Zeberioko arro sakon luzetik gora haize osasuntzua dator mendiguenera. Berantzko bidea pistatik egingo dugu, Ereño beiti eta Leixarreta baserrien ondotik. Aresduiak, Pinadiak, Artaduiak eta tarteka-marteka larreguriak lurra salberdea beratzean. Baina inoiz, lur barrutik kukuka, burdin kolore gorria agertuko jaku sasipeko zulo gordeetatik. Ereñoko Samartin txikik lapurtuei eutzien Mandoiako gentilei harritik burdinea aterateko sekretua. Mendiegaletan, han horremen, karobitzat erabili eta ezagutzen diren zuloak ikusiko duguz, sarritan hormak dariola eta sasiz beterik. Baina karobiotako asko eta asko, Xabier Orue Etxebarria gure bidelagunaren esanetan, gentilolak izan dira, burdinarria garbitu eta egosteko labak. Berba batek emongo deusku hori argitzeko bidea, ola hitzak. Zenbat ola mendi eta mendiola, zenbat ola zar eta ola barri. Bedian bertan, utxingolea, bedikolea. Era horretako ondarrak egoteko zer ez etezan egon hemen gentilen sasoian. Mandoiari galtzairua dario zainzulo guztietatik. Xabier Orue Etxebarriak dinoskunez, karobizulook, beinola, aizeolak edo garbiago esateko labak ziran, gaurko labe garaien aurrekinak. Berak erakutzi deuzkuz labe izandako batzuk, Zaukutzarako bidean, Isasi inguruan, Ereñoko iturriaren ondoan, Leixarretako etxearen aurrean. Meategia non, olea han. Olazuloa aldarrean egiten zan gehienetan, aurreko aldean agoa ebala. Labea berotzeko beharrezkoa zan sugarria edota ikatza, eta errekastoren bape eroso etorriko zan buztinorea egiteko. Euskal Herriko mendiolarik gehienak handiak dira, zulo oso handiak. Horregaitik, ez da erraza zelan berotzen ebezan jakitea, burdinarria egosteko 1000 gradutik gorako berogaitasuna behar data. Argi dagoana da, burdina ugari egondala eta antxinatik atera eta landu izan dela gure artean. Izan be, narru berde ilun honen azpian, zanen antzera, odol gorria daroen zirrikitu, zulo eta bide asko dagoz. Gaur egun sasipean gordeta, baina gure aurrekoek ondo jakin izan eben harritik galtzairua ateraten. Haren jakituria da gure bizimoduaren sustarra. Jagon daigun.